Hiru unibertsitate, eskola kontseilua, eskola publikoa, kristau eskola, ikastolen elkartea, guraso elkarteak, hainbat sindikatu, Eusko Jaurlaritza, 21 sinatzaile izan ditu gizartearen eta hezkuntzaren arteko konpromisoa izan nahi duen akordio honek eta ikasleek jarri dute hitzetan akordioaren mamia. Gure helburuak indarkeriaren prebentzioa, giza eskubideen babes unibertsala eta gizartea elkartzeko bizikidetzaren eta bakearen kultura direla kontuan izanik, gizartearen eta hezkuntzaren arloko zeharkako proiektu integrala sustatzeko konpromisoa hartzen dugu. Giza duintasunarekiko errespetuak batzen dituela azpimarratu du Jonan Fernandez bake eta bizikidetzako idazkari nagusiak eta egin beharreko lanaren hasiera baino ez dela. Ez da helmuga, abia puntua baizik, hezkuntza komunitateko agente guztien arteko elkarrizketan eta lankidetzan sakontzea du xede. Bizikidetzarako hezkuntza baldintza hobeagoak sortu besterik ez du nahi. Hemendik aurrera, sinatzaile bakoitzak hitzartutakoa garatuko du, bakoitzak bere esparruan, askatasunez. ELA, LAB eta STEILA sindikatuek ez duten momentuz akordioa izenpetu, baina etorkizunean bat egiteko bidea zabalik utzi dute.